Arratsalde-on guztioi. Hemen gaude berriro ere udaberriko festa ospatzeko. Ilusio handiz prestatuko ditugun abesti eta dantza aukeratuzko ditugu. Gogoratu abestiak alaitasunez abestuko ditugula. Gehiegi luzatu gabe, lehenengo gelarekin utziko zaituztegu.
datorren taldea, faltan botatzen dituzte senideak, baina San Juansuak ez da ditu berpiztuko. LH lau C ekainak 24. Inolan baterik, belantan eman bezala, zeak
Talde hau berriz zoriontsu datoz, bere poz guztien iturria den lagunarekin elkartuko baitira. LH5 gogoak. Oh,
gaueko izarra goxatuz hemen ditugu hurrengoak, LH ilunpetan. See you that
eta hemen agertuko zaizkigunak seko beldurtuta ditugu ekaitz bortitz batengatik. LH6B 8 orduko ekaitza! eta borobiltzeko zer musika baina hobea. Mundu libre bat dugu gure aurrean. Aupa musikariak, LH6C musikaren doinua.
sortutako da azaldu ezinezko sentimendua musikaren itzalean dantzalekua musikaren doinua Egunezko loturan eragin bezala gure barneko ginak konpondu bezala azaleko bizkarretan